Hauxe da Normandiako Guli familiak eskarabilera basauriarrei itzultzen dien unea. Emozio itxela. Bueno, jendean egarrez pasada bat izan da. Orezko agurra panpinari. Eta noski, saria aurkitu duenarentzat. 200 euro, eta gero hemengo Euskal Herriko bebai janaria eroan dugu, da taldeko eskudoa, eta zapi bat, eta teja bat. 2 hilabete eman zituen eskarabilerak zerua zeharkatzen urtarrilean Normandiako zuhaitz batean trabatu zen arte. Norbaitek, Normandiatik, Eusko Jaurlaritzara e-mail bat bidali zuela. Da hor agertzen zen buru handi bat zegoela Normandian, eta holan eteratu ginen. Urriaren 15ean bota zuten eskarabilera Basauriko plaza honetatik eta orain bertatik 900 kilometrora agertu da. Basauritarren arabera 20 urte dira ez dela hain urrun agertzen, orduan Pragan topatu zuten burua. Orain lana dute zigorrak taldeko kideek eskarabilera konpondu eta urrian berriro ere hegaz egin dezan.